Kaixo, bueno, ba, nik Euskaraldian parte hartu dut. Eta, bueno, ba, parte hartzaren arrazia bat ez ere izan zen, ba, iritsi zalako momentu bat kontuatu nintzala Euskara nahi nuna baino gutxi erabiltzen nula. Eta, bueno, ba, Euskaraldia ez zalako ekimen iritsi zen, eta, bueno, ba, eskusa hona iruditu zitzaidan, hortan parte hartzea, ba, bueno, ba, ba, Euskara mintza praktika pixkat gehiago sustatzeko, eta, bueno, bat ez ere egunerokotasunean aurrekin lan egiten dutenez, magisteritza ikasten dutene ez, eta, bueno, ta familia eta lagun inguruan ere beharrezkoa ikusten unez, ba, Euskaraldian parte hartu nun. Parte hartza guztiz positiboa izan da, nire kasuan, ikusi eta evoluzioan nire pertsona. Eta, bueno, ez da Euskaraldia bukatu, ba, jarraitzen dela nian, Euskararen erabilera bat ez ere hobetzen, eta hori, eta nire kasuan behintzat guztiz positiboa izan da, eta, bueno, ba, horrelako ekimenetan parte hartu behar dela iruditzen zait. Ni nahi Etxeberria naiz, 21 urte azkat, eta Euskaraldian hau bizi izan itzan. Ez dit asko eragin, baino egia beneko nula esperientzia bakarra, gazteleraz, bueno, beharri prest txapazekan batekin, Iruñan, eta esan behar dut zaila izan zala oso. Ze, taberna batian, kriston jende pila, eta eskatu behar genitu bokatak. Eta hasean, pues, gaina motibatuago euskarakin euskara eskatu genuen. Eta pues, buiak enta esatez egon zer, bueno, ke, eta berriz euskaraz osagai guztik, eta ke, eta azkenean gaztelera esan genituen. Eta hor sanon, jo, oinik bakarra uketela, erronka bakarra gaztelerazkoa. Osa, que imaginatzen bestientzako zai izan zala, baino. Eta gero alez lortu, askotan lortu izan deula ere, euskera zin, eta orduan bestiak euskera jarraitu. Baino, bai, balio izan dugu, nahi bintza balio izan dugu. Bai, parte hartu egin nuen. Ba, abestia eta mintza, eta hitz egiten nuen euskeraz, gehiago. Ni ez dakit ondo euskeraz. Erosoago da, netzat, belarri prez. Jende gehiena kalian hitz egiten du erderaz, eta beti betzela. Eta jende gehiago hitz egin behar du euskeraz. Netzako ni ja ohitura dakaia hitz egiten dut euskeraz, bueno, jende ni jakin dut, bea jakin duela, bea dakitena, ni hitz egiten berarekin beti betzela, euskeraz baino. Erdipurdin baldin bado, ba, errezagoa da pasatu erderaz. Baina, bueno, nahi gustatzen zait euskeraz ikastea. Bueno, kaixo, aurten Euskaraldian parte hartu dut, eta orokorren oso esperientzia polita izan da. Egia da nire inguruko pertsona gehienek parte hartu dutela, eta naiz eta familia erdalduna izan, lagunekin askotan erderara jotzeko edo gaztelerara jotzeko ohitura genuen. Baina, bueno, Euskaraldiko 11 egun hauetan, egia da hasieran beraiekin hitz egiten genuenean edo solasaldi bat genuenean nahiko arrotza zela denbora osoan euskaraz hitz egitea, baina poliki-poliki ohitura aldatzen joan ginen 11 egun hoietan zehar eta orokorrean nahiko ondo joan zen Euskaraldia. Ohitura horiekin jarraitu genuen, bai, kuadrillan eta baita ba, inguruko pertsonekin, baina egia da gutxika-gutxika aldatzen joan dela eta behar bada orain ez dugu giro euskaldun hori guztiz mantentzen. Bueno, aurreneko egunetan, bueno, nire lagunen artean, pues, hombre, pixka kosta itezze edan, baina orain, zenbat eta gehiago hitz egin, pues, lasaiago eta, bueno, oso guztua, no? Ni juten ez euskal dantzeta eta nire laguna komentatu ziaten eta orduan esan, bueno, pues, nire aldetik ganen jarrin berko de pixka euskera aurrera juteko. Eta ni huetutarago dena erderaz hitz egiten eta juten itzan kalea eta denak euskera hitz egiten. Hitz egiten zioten. Bai, eta aurreneko egunetan bai, baina gero zenbat eta gehiago hitz egin, pues, erraiztasuna askoz gehiago, eta bueno, ez, ondo. Euskaraldian parte hartzea netzako
esperientzia hona izan zen zen ez da. Ikero euskaldunan bizi, ba, batzutan gaztelera pasatzea oso, oso erresa da. Eta nire kasuan hau erresena da unibertsitatean. Dana giro hortaldunagoa da, da on lekua. Eta klasean ez da gai egitzaiten euskeraz. Orduan, euskaraldian zehar bain zen giro euskaldun du pixkat. Bueno, batzutan, ba, elkarrezketak ele biduna dira, eta elkarrezketa horietan, bai, zure euskeran mantentzen zinean, eta euskera zitzaiten jarraitzen zenun bestean hizkuntzara pasagabe. Eta, hoi izan da batez ere euskaraldian hasi nion zerbait, eta, oain ba, jarraitzen dena egiten.